Etorri Itzaina Mintzoko hurrengo saio honetara, beti bezala Gasteizko puntualitatearekin hasiko gara. Guretzat plazer handi bat da gaurko hitzaldi honetan eta hilabete honetan Irlandako gaelera edo gaelikoa edo irlandera edo nahi duzuen hizkuntza gurekin izatea, argi dago Euskal Herriarekin harreman handia duelako hizkuntzak eta hizkuntza komunitateak eta baita bi herrialdeen egoerak. Eta guretzat, ohore handi bada Patrick Carlin hemen egotea, beste urte betez. Agian pasaren urtetik ezagutuko duzue, berak galesera hizkuntza aurkeztu zuen pasaren urtean. Hori da elean hitza irretatzen zaiena. Itzaina mintze bat baino gehiago aurkezteko aukera dutela, besteok ez. Eta besterik gabe bere aurkezpena egingo dugu, ez dakit irakurtzeko aukera izan duzuen, baina pasaren alea zenbakian, Arabako Astekarian, Patrick Carlinen elkarrizketa bat argitaratu zuten, eta hortxe informazio gehiago ematen da bere lanari buruz, bere jatorri buruz, bere historiari buruz, pixkarrenetarik. Baina, jakin dezazuen oso gazte zelarik aberri Suizera galesera jontzela, iles egin zuela Belfastetik galesera, eta hantxe eman zituen bere lehenengo pausu akademikoak, bai karrera, bai masterra, bai doktoretza tesia, eta hainbat lanetan ibili ondoren, azkenengo 5 urtetan, okerrez banago, Cardifeko unibertsitatean ibili da, Irlandako, Galeseko eta Kanadako hizkuntza politikak alderatzen, eta horren harira hainbat liburu argitaratu ditu. Eta, gaur egun beste doktoretza tesi bat egiten ari da, bigarren naia, lurraldea, natura, sormena, eta hizkuntza gutxitua eta literatura guztartzen dituena, nahiko gai berritzailea eta apurtzailea, eta gero jakimina baduzue, ondoren galdetzeko aukera izango duzue. Eta jakin dezazuen Mataron bizi dela, guztiz Katalnia hartuta dago, eta besterik ezin zen moduan, berak ere katalana ikasi du, eta gaur gutxinez, euskara zentzuteko aukera izango dugu, eta beti bezala bukaeran hizkuntza ikastarotxo bat egingo dugu, azkar-azkar, eta horretarako Goiuriren laguntza izango dugu, orduan gaur bi irakasle izango ditugu, eta ea tajuzko zerbait ikasten dugu. Eta besterik gabe, Patrick emango diogu hitza, eta mesedez eskertu txalo gero batekin eta hasi gaitezen lehen baino. Eskerrik asko, baina ze aurkezpen ona! Gustatu egin zait hori, hori grabatu egin duzu, ez da? Bai, gustatzen zait. Bai, kaixo gabon, ni Patrick Carlin naiz. Lehen eta behin, horien ederi gonbidapen lusatzeagatik. Bai, lusatzeagatik, eskerrak eman nahi dut, eta bainati prestakuntza guztiagatik, eskerrik asko, eta bertaratu zareten guztioi, eskerrik asko baitu. Ni oso pozik nago, zuekin hemen egoteko berriro, hemen egon nintzen, dela 18 bat hilabete edo, eta baino gaur gobean, hitz egingo dut Irlanderari buruz. Betire, hitz egingo dut hizkuntzaren garapen linguistari buruz, baina betire kontekstu sozial eta politiko batian. Eta literatura pixkat baita ere esatuko dut. Ikusi dugu noraino iritsiko garen. Baina kontuz, aurkezpena egiten dudanean, sartu ditu gauza pare bat eta klasea egingo dugu baita aurkezpena egiten dudan bitartean. Zika kontuz. Gauza bat, jongo naiz zuei galdera bat zuetan. Orduan ez lo egin, mesedez. Bale, hasi gara. Dakizuen, bezala, Irlandara, ez dakit dakizuen, hizkuntz
Europarra da, hizkuntz zeltikoa, hizkuntz zeltiarra ikusten duzue hemen. Ikusten duzue, galesa eta bretoia, bretoia ez dakit, han ikusten duzue Frantzian, Frantziako estatuan, Irlanda, Eskozia, eta maneko uhartia, ez dakit ondo ikusten duzuen hori, justu Irlanda eta Eskoziaren Inglaterran artean, ez dakit hori ikusten duzuen alez, hori da bai, eskerrik asko. Hori da uhartia, han hitz egiten zen. Hizkuntz zeltia bat, Irlandaren antzeko bat. Hizkuntz zeltiarrak, haiek, kokatzen dira, burdin aroko kultur arkeologikoaren barruan, orain dela 2.000 urte edo. Eta ikusten duzuenez, zabalkuntza nahiko extensiboa izan zuen kultur sozial eta linguistiko honek. Turkia, gaur egungo, Turkiaraino, eta Euskal Herriara ez zen sartzen, dirudienez. Euskal Herriara ez zen sartzen kelti-iberiko kultur hori. Orduan, ikuskore bera, bi zeltiar adarrak dira. Q eta P. Orduan, Q zeltiar adarrean daukagu Irlandara eta Eskoziako gailara eta gaileko maniarra. Horretaz hitz egin dut eskar. Eta P zeltiar adarrean daukagu galesera eta bretainera eta kornubiara. Kornubiara? Bai, hemen kornubiara. Eta galesera eta kornubiara hori ez dago iztun askorik hemen, baina hori da. Hori da P adarra. Zer esan nahi dut P eta Q horrekin? Bazeguen ustega omen da olako antzinako hizkuntz zeltiarra. Orduan, adibide bat, hartzen baldin badugu, lau, bost eta semea hitzak, hartzen baldin ditu. Ezkerrian dauzkogu hitzak dira galeserazko hitzak, bale? Eta hemen dauzkogu irlanderazko hitzak. Oso ezberdinak ematen dira, ezta? Ematen dute, bai? Baina ez dira. Bai, baina antzekotasun batzu badauzkate, bale? Orduan, hori da galeseraz pedwar, kiaher, pimp, kui, mak. Oso ezberdina ematen dira, ezta? Agian antzinako hizkuntz zeltiarrean pedwar eta kiaher ahoskoatzen zen kuetru. Eta horregatik kuetru bihurtzen da galesen P. Hori da P. P adarra. Bihurtzen da P. Eta irlanderaz da Q deitzen da. Orduan pedwar, kiaher, pimp,
kui, mab, mak. Mak boldixan, eta, bueno, badago abizen bat McNamara. McNamara ez dakit entzunda daukazuen abizen hori, McNamara. Itxasoren semea, McNamara. Mac hori boldi semea. Vale? Odun. Egingo dugu klase bat. Giarrich, kaixo, Giarrich. Esan dezakzu Giarrich. Bueno, esanzu, Giarrich. Ez, zuk, Giarrich, oso ondo, Giarrich, kaixo, Giarrich, oso ondo. Bueno, vale, kaixo, Giarrich. Bueno, augama. Hitz egingo dugu augamari buruz. Hori da, aintzinako Irlandera idazteko alfabeto sistema. Oso politia da, ez da? Bueno, nik uste. Baitere, galezen ere badaude. Askorik ez, baina Irlanderak inbaditu egin genuen galez herria. Oain dela urte asko. Eta oain dikan badaude. Bueno.